balator, Santa Ageda bezpera, urriz makillak hartu, eta palurrari sabelean kilimak egingo dizkiogu. Oles, oles, lurra ez nazaitez. Iup! Aio! Oles, oles, lurra ez nazaitez. Oles, oles. Bueno, baitzingo dugu Santa Agedako ohiturei buruz. Santa Ageda, Santa Eskea, esate zaio leku batzutan. Eta, bueno, hemen Tolosa ingurun bada ohitura, baina Tolosa ingurun baino ohitura zabalagoa da Goierri alden eta kosta inguruko herritan, Zumaia, Deba, Zarautz eta Bizkaiko herri askotan ohitura hau asko ospatzea. Jende askok esateu dala Euskal Herrin ospatzean ohitura zaharrena, Euskal Herrin ospatzean jai zaharrenetakoa, eta adituk eta esateu ohitura honek eduki ditzakela 5.000 urtetik 8.000 urte tarte hortan edola. Nundik datorren, adituen ustez, ja gizakia hasi zanen herriskatan da leku finkotan gelditzen, ja bizitoki bezala leku jakinak hartzen. Beraientzat oso importantea zen negutik udaberriko pausoi. Negua garai hartan oso gogorra zalako, alde batetik gaur egungo arropa eta besteko jantzik eta ez zeuzkaten, orduan pasatzen zuen hotza eta bestetik gosea. Udazkenen da saiatzen mentzian altzuen janari gehiena jasotzen, gaztainak, urrak eta bilatze zuena, baina hori bukatzen jute zitzaien, negu aurrea junala, eta negun aukera bakarra zen zerbait egizatzea baldin bazuen jate zuen, eta bestela igual egun asko jangabe, gosez. Orduan, beraientzat oso importantea zen negua bukatu eta udaberria etortzea, udaberriakin etorriko zitzaielako janaria. Alde batetik fruituak eta hasiko zielako, eta bestetik belarra haziko zalako, eta hola animalik eta jana eukiko zuen, eta beraientzate jana, haragia, esnea. Orduan, garai hartan, etzion urtea oain bezala banatuta, urtarok eta hilabetek eta erromatarrek ekarri zituzten, guk ezagutzen ditugun hilabetek eta beraientzat omen zen, negu hotzaldia eta gero eguzki aldia. Orduan, beraiek kontuatze zianen eguna luzatzen haste zala, poliki eguna luzegoa zala, poza hartze zuen, pentsatze zuen udaberria gertu zeola, eta hito mentzituzten sekulako festak. Altzuten sua hundinak piztu, eta suan ingurun dantzan da buliaka eta saltoka, eta ibiltzeo mentzian makilekin lurra jotzen. Makilekin lurra jotze omen zuen, pentsatze zuelako, sua piztuta eta makilekin lurra jota, esnatu ingo zala. Beraiek ama lurra deitze zioten, lurretik sortu zialako eta jate zuen guztia lurretik zetorrelako, orduan nahi zuen ama lurra lehenbailen esnatzea eta beraiei jana ematen hastea. Orduan, ospakizun hori beraientzat oso importantea zen, eta hortik omen dator Santa Eskeko ohitura hori. Eta gero nola intzan lotura Santa Agedakin, oain dela 2000 urte tarte hortan, erromatarrek eta kristautasuna eta ekarri zuenen, Eliza saiatu zen aurreko festa guztik beraienakin ordezkatzen. Eta batzuk nahi zuen aurreko festa guztik ezabatu eta beraiena jarri, eta beste batzuk azkarragok izan ziren, eta esan zuen, hemen aurretik ze ospatze zen. Neguan itxe zituzten suakin da sekulako festak, Eta Elizak ze santu ospatzeu neguan, Santa Ageda. Eta jaioi lotu zuen Santa Agedakin. Antzekoa gertatu zen udaran. Udarane, udako gau motzena zanen eta egun luzena eta nahi izate zuen beraien helburua zen lortzea egun bat, iluntzeetzun egun bat, 24 ordu argi, eta hoi gertu nahi izate zen udaran. Orduan, udako gau motzen hortan, pizte zituzten altzuen sua hundinak gau osoan argia mantentzeko, eta 24 ordu argia eukitzeko. Eta jaioi lotu zuen San Juanekin. Udaran Elizak San Juan ospatzezun, hoi lotu zuen San Juanekin. Eta hola intzan lotura.